Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Gaur, bihurtu edo bilakatu aditza nola erabili ikusiko dugu. Izan ere, batzuek adibidez esaten dute, halako gizona, otsoan bihurtu zen, edo otso batean bihurtu zen. Eta hori ez da zuzena. Horrelakoetan, mugagabea erabili behar baita. Hau da, gizon hura otso bihurtu zen, da forma zuzena. Mugagabean joan behar da. Otso, ez otsoa, ez otsoan, ez otso batean. Dena dela, hori hobeto esan da, egiten da, bakarrik hitz bat erabiltzen dugunean. Otso bihurtu zen, edo ume bihurtu zen. Baina hitz horrek luzapentxo bat edo baldin badarama, adibidez adjektibo bat edo lako zerbait, hartu dezake bai artikulua eta bai bat artikulu indeterminatua. Adibidez, Pintxo gure txakurrik maiteena bihurtu zen. Edo Pintxo txakur izugarri handi bat bihurtu zen. Inoiz ez batean. Ok? Hori da erabilera zuzena. Ondo izan.